Egun hon, berriz, bigarren aurkezpen ontara ongi etorriak, gero igual aparte ikusiko zabalduko ditugulako bilek, bazpare sarreratxo bat egingo ditugu honei. Eta, ze esan, guretzako ohore badela, liburu hau aurkeztia hemen, Jolanda, badakizu, esatiare ez dator gaizki. Zure liburu bat argitaratzea ja bada, liburu hau bereziki nik esango nuke oraindikan gehiago, ez? Iruditzen zaigu liburu berezi bat badela, seguraski oain tokatzen zen argitaratzea edo forma hau ematea. Bada nolabait zure esperientzian edo ibilbide luze baten ondorioa jasotzen dituna, edo zuke beste alde batetik abia puntu bada, ez? Pizgarri bada bidea egiten hasteko liburu honetatik aurrera, orduan, mugarri moduko bat edo izan daitekeela iruditzen zaigu, eta gu egotik hemen hau aurkezten, bereziki polita da, eta gero gaina lehenengo aldia da, eneko kamera aurrean jartzen dena, nahi tokatu izan zaitelako gehiago aurkezpenak idatzia, eta beha kameran atzien, edizio lanak, diseinu lanak, eta hori denak, liburu haure bereziki diseinu aldetik eta beste prozesu bat izan duenez, nahi genuen baita ere horri leku pixkatein. Eta ez dut gehiagi luzatu nahi, liburuak bi zati nahiko nabarmentu, gero sartuko geha, eta zati teorikoago bat eta gero proposamen praktikoak edo, eta horregatik ere nahiko konektatuta gaudela lehen esan dut, baina iruditzen zait, zu eta 15:45 argitaletxea, bide beretik zela edo sentitzen dugu, eta Jolanda Arrieta, Bizkaitarra, berez, lehen egon geha hontaz hitz egiten, bino, usur bilen ja, denbora gehiago, Etxebarrian baino. Hor... Bihotzean abunuan biak daude, erdibanak. Hezkuntza munduan ibilia eta zabiltza, magisteritza ikasi ja. Baina libre, liber. Eta, hortxe, arautuan ez arautuan, ipuin kontalari, idazle, pixkate, eta kultur munduan, erabate sartuta, gaur egun emanaldi propio batekin, herriz herri, orduan, hor zabiltza, eta gaur tokatzen zaigu, memoria berriak liburua aurkeztia. Eta zuk iten dituzun proposamen horietako batzuk aprobetxatuz, pentsatu genuen aurkezpen hau edo elkarrizketatxo hau izan zitekeela zu jolasian jarrita edo zu beste aldian jarrita, eta hasteko horre proposatzen dut 5 giltzen ariketa edo nor, non, noiz, zer, nola, sortzen jartzeko edo idazten jartzeko erabili daitezken 5 giltza, guk 6. bat ere gehituko diogu zergatik, gaina filosofiatik gatozenak, hori da gure galdera, ez? Eta, zergatik, zer da liburua, orain ateazu, zergatik orain, norentzat, galdera libre, lehenengo galdera hau. Liburuak biltzen ditu bizitza erdiz jasotzen joan naizen ariketa guztien oinarria. Bizitza erdi izaten dudanean, ez da metafora, egia da. Hasi nintzenean idazten, nila berala, orduan, hasi nintzen idazketa tailerrak egiten. Ikusten nuen, irakurri bai, baina gero idazleak ikastietan, eskoletara joaten nintzenean, eta ikusten nuen, umeak batzutan motx egoten zila, eta gure azalpenekin, eta hobeto, esaten nuen, hemen hezkuntza literarioa falta da. Horain jarri dio izena, orduan enekien zeitzan izena. Torren esan nuen, ekinez, gauza guztiak, bezala, ezagutuz, dena hobeto ikasten da. Orduan, tailerrak ematen hasi nintzen, tailerrak ez dira idazketa lantzeko edo idazlea fabrikatzeko lekuak, ez da? Idatziz trebatzeko lekuak, entrenatzeko lekuak. Eta horrekin hasi nintzen tailerrak ematen, gero bildu nituen web horri baten, web horria gero nuen aktualizatu. Orduan, pikutera juntzen da, hango material guzti horrekin, eta ekinez jasotzen joan naizen informazio guzti horrekin, juritzen biltzen da horrekin untzan liburuaren ideia. Baina, ideia gero hori gauzatu egin behar zen. Eta gauzatze hortan, den arteaneko unairekin hitz egiten, liburu batzuk komendatzen egin, honen itxura nahiko nuke, itxura liburu bat zen, album ilustratuak
ulertzeko liburu grafiko bat da, intsegu grafiko bat da, nik jarri genien izena ere, erakusten dalako zertarako egiten diren gauzak eta zer diren, baina modu grafiko batean, esan holako bat, da, unaik esan zian, hori hobeto hauekin, Xabitenekokin. Eta hola zuen gana jo nintzen, eta... Hori hobeto nekokin bat ez. Bai, nekokin. Argitaletxea. Argitaletxea, hor diseinu, mugak ikusten zituen, eta zuek hori, egia da, enekok daukan esku bizkorrari esker, forma grafiko hori emateko aukera geneukan. Eta horrela junitzen zuen gana, eta hor bidean jungara urtebetean gauzatu dugu hau, Saran junitzelako. Saran ikarri zautu genuelako, nik inuen bera ezagutzen, eta urtebetean jungara apurka-apurka. Eta azkenengo 4-5 hilabete hauetan, enekokin horriz horri. Holaxe. Horriz horri jungara, nik idatziz neukana, forma grafikoa ematen. Zenik entxegua egin nahi nuen, baina grafikoa izatean nahi nuen rollorik gabe. Nahi nuen dana bisualki azkar ulertzeko modukoa da sormen prozesuarekin zeikusia eukitzea. Sormen prozesuan askotan zirriborroak daude, mapa mentala daude, loturak daude, iturriak etortzen dira leku desberdinetatik, ez orden zehaz batean. Eta nahi nuen hori agertu, azken batean idazteko lagungarria izan daiteken liburu bat izan daitekelako, baina agertu nahi nuen gauzak ez direla gaur egun erakutsi nahi dan moduan rirra egiten. Prozesuak daudela, eta prozesuak dira hainbat elementukin egiten diren gauzak. Eta hori nahi gendun modu eder batean egin. Eder hitza ere gustatzen zait, polit baino gehiago. Edertasuna ere balore bat dalako. Eta edertasun hortan, nik esplikatzen nion berari, eta bera, bale, klik ginen, eta ekinez joan ginen, oso prozesu goxoa izan da, eta berarekin zen da gozada bat, elkar entzule fina da, belarri totala dauka, eta orduan, entzundako harrira, hola, eta hola jungara, ekinez, horri batek besterako pista ematen zigun da hola jungara gauzatzen. Eta 5 giltzak, hori dira, behar ditugulako pertsonak, eta fikzioan pertsonaiak eta narratzaileak, nor, behar ditugu lekuak, eta lekuak da non, behar dugu denbora, garaia, noiz, behar dugu zerbait kontatzeko, eta gero behar dugu nola bat, eta nola izan daiteke, nola ordenatu, estruktura, ahotsa. Eta guzti horren inguruan ari da liburua, beti ere ardatza pertsona hartuta, ardatz gisa. Ardatz gisa pertsona, ze pertsona da, pertsonaren gorputza da gure lehenengo etxea, eta gure lehenengo etxe hori errota bat da. Sartzen zaigu informazioa etenik gabe zentzumenetatik, iragazten da informazio hori guk ohartu gabe bihotzetik, horren arabera joaten gara gauzak imaginatzen, baina imaginatzen dugu baita ere oroimena daukagulako. Eta dena da sistematikoki eta ez da inoiz eteten. Eta orduan, ez dakizu azkenean zer dan zer lehenengo eta zer dan bigarren da zer dan hirugarren. Errota bat da. Eta errota hortan goaz esan nahiak asmatzen, iritziak sortzen, testuak ekoizten izan daiteke kasu honetan. Eta hori agertu nahi nuen baita ere, horrekin hasten dut. Eta horretik memoria eta berriak. Eta berriak, bai. Irudimena, memoria... Bai, azken batean elkarrekin daudela konektatuta eta oroitzeak esan nahi omen du berriro bihotzetik pasatzea. Orduan, informazio guzti hori, behin jaso duguna, berriro bihotzetik pasatzerakoan oroitzen dugu. Baina oroitzen dugu irudimenari esker. Orduan, batak bestea elikatzen dute. Eta 5 giltza horiekin jarraituz eta horietako bat hartuz noiz, giltzakin lotuta zuk badakazu hor beste jolas edo proposamen bat denboraren makina deitu diozuna liburuan. Eta, gonbidatzen gaituzu edo dituzu atzea begiratzea, orainaldira aurrera begira, eta zu bazabiltza, asko ibilitzea eta bazabiltza herriz-herri. Orduan, nik uste Euskal Herriko panorama edo zein den nahiko ongi ezagutzen duen pertsona bat zehala, behintzat, olako, atzea begira, nondik gatozen eta etorkizuk, ezain nola irudikatzen zuntzuk
ja, bueno, aurrak eta gaztiak eta sorkuntza, idazketa, sortzailea, pixkat, Eta euskara. hezkuntzan sartuko gara baita ere, pixkat euskara, bai, euskara ez dugu esan, bada, nik uste bai peio eta bai zu lotzen zaituzten beste, baina, bueno, nola ikusten zu, atzea behira, aurrea behira, zorrotzegia izan gabere, Jolanda? Hitz egin dugu asko. Bat ikusten manau, baina keinu honekin asko agertuko dut. Baratza bat behar dugu sortzeko. Baratzean zaindu egiten dugu, arreta jartzen dugu, zer jarri dugun, zer landatu dugun, ura, beroa, hotza. Eta gaur egun dana egin nahi da baratzi gabe. Ri, ra. Sormenaren izenean, gainera. Arreta, jetxi da, barrurako bidaiak gutxi egiten dira, egiten dituenak badaki egiten dituela, eta nik hoiekin elkartzen naiz. Badaude orain friki kuadrilla handi bat dago, irakasleak ere bai, hemen bat. Baina baratza zaindu egin behar da, sormenare zaindu egin behar da, eta isiltasunari hainako garrantzia eman behar zaio hitzari, eta hitza musika ere bada. Eta haitzeko denbora behar da, eta horri gero forma emateko denbora behar da, eta zirriborroak egin behar dira, eta gero garbira pasatu behar dira. Eta ulertu egin behar da, zer nahi dan esan, eta baita besteek zer esan duten. Eta horretarako denbora behar da. Eta denbora, denek esaten diate ez daukagu denborarik. Baina nik esaten diet denbora ez da gauza bat hor dagoena, zuk hartu egiten duzu. Alegia, gaur egun ez da lantzen edertasuna, ulermena, testugintza, irakurketa, modu ulergarrian eta elkarri gauzak kontatzeko helburuarekin. Besteak beste, beti daude, masak ez du hori zaintzen, eta masak esaten duelako goitik esaten digutego beste hori egiteko. Kurrikulunean agertzen dira, esan ditudan gauza guzti horiek landu egin behar direla, landu egin behar dela espiritu kritikoa, landu egin behar dela iritzia, landu egin behar dela norberaren nitasuna, landu egin behar dela hizkuntza, eta hori ez da egiten. Ez dalako denbora hartzen. Eta ez du inor gehiago kargatu nahi, nahiko zer egin dago zu irakasleok ere. Baina hezkuntza literarioa falta da. Eta hezkuntza literarioak ematen du baratza. Baina baratzak ezin dira porlanean egin. Porlanean nahi badugu baratza, zuloa egin beharko da. Eta lurra jarri. Eta lurrik ez dago. Beste bi ariketa edo proposamen hartu dugu eta gaina elkartu dugu, akordatzen naiz, izena du, hemen jartzen gaitu batzea behi da, eta lehenengo aldiak edo lehen aldiak beste bat, eta bueno, pixkat, zure lehenengo aldiak idazle bezala, nola gogoratzen dituzu, horrek baute du zer ikusitik liburu honekin, bueno, pixkat. Ni jaio nintzen herri batean, erdaldunik ez zegoen, baina eskola nazionalera joaten nintzen. Leku batean, nik erderaz idatzi nuen. Baina nik etxean jolasten nuen ja, komoda zarrari bekoateak zabaldu hanka sartzeko, plastikozko telefonoa ondoan, lapara txiki bat, eta egutegien horrien atzeko partearekin hor jolasean aritzen zen. Eta erderazko idazlanetan redakzio ditzen zinetan, nik asko idazten nuen, baina inok ez zidan begiratzen hori ondo zegoena ez. Eta unezen D titulu ateratzera joan nintzenean, han hasi nintzen idazlanak egiten, eta han konturatu nintzen euskara di esker nire barrua, nire oroimenak, eta idazten ari nintzen hori, memoria berriak, gauza berriak kontatzeko hori, zala nik egin nahi nuena. Orduan, euskaraz trebatzeak, hezkuntzak lagundu zidan, hau egin daiteken gauza bat. Eta gero, ez diot horri gutxi. Eta telefonoa ukitzen dut, horri zaharretan ere idazten dut, ordenadora ere bai, eta nola baiteko irudi hori, txikitak irudi hori, betetzen duela. Konturatzen. Bueno, geure burua berotzeko lema bat edo eskatzen dizute, bai, hola lema edo ezagitzuk gaur egun zure bizitzako momentu honetan
titular bat izan daiteken are kazetarientzat, baina bueno, zuretzat lema bat edo zaila da igual zuk eskatzen diezu. Oie, ariketan antzekoa. Ez da hoxe beha. Eskaini Arrazoi. Eskaini egiten dut, eskatu ez, eskaini egiten dut. Nik eskatu egin dut. Vale, eskaintzen diet eta egiten du joko bat zentzumenekin eta adi bizi bagara egiten dugu gero. Adi bizi bagara beti izango dugu zer kontatua, adi bizi bagara beti izango dugu zer irakurria. Letraren aurretik mundua irakurtzen dugulako zentzumenen bitartez, nahi aipatu dudan ariketa kontuan hartuta bihotza, oroimena. Nire lema momentu honetan da bizitza zaindu, gezurra harrapatu eta inertziari iskin egin. Titular bat izan daiteke ere, bai. Ez? Bueno, lelo bezala utziko dugu. Eta ja pixkat, bueno, ez zaitugu gehiagi estutu nahi. Igual, ariketa jolastiago bat edo izan daiteke, zuk definizio berriak deitzen diozuna, eta ezakite politia da, ez? Hitzei esan nahi berriak bilatzea, eta hor, bueno, izan daiteke bat adibidez, irudimena. Bai. Berez, irudiak sortzeko ahalmena da. Baina ume batzuk edo jende batek, jende batek ez du berehala irudiz jasotzen informazioa, zentzumenetatik jasotzen du. Batzui belarria pizten zaie, beste batzui usaimena, beste batzuk ukimenean daukate. Irudimena da behar duguna eguneroko bizitzan aurrera egiteko eta era berean baita ere garen honetatik noruntz joan nahi dugun, erakusten digun iparrorratza eta argia. Eta memoria? Memoria da, ni memoria berria jartzen dut, baina memoria da irudimena elikatzen duen lagun bikia. Bueno, bi horiek nintzeko dugu du. Eta bihotza asko gabe. Azkena, gutunak, gaina liburu bat, Birramamari gutunak izendatzen liburua, ateratzen nuen, eta gutunak horre azken aldia nahiko presente dabiltza. Eta hemen de bai, proposamenetako bat ala da, ordunik azken jolas bezala edo, proposatuko nizuke gutun bat idaztia edo zer esango zenideke gutun batian, liburu hau esku artean izango duten guraso, hezitzaile, bitartekari hoiei. Bueno, berez ez da bitartekarientzat, irakasleentzat, bakarrik egindako liburu bat, orduan lasai, ez duz ezer egin behar. Lehenengo eta oso lanpetuta zaude. Beraz, nahi baduzu hartu, edo ez. Alkandora zuri baten kostua dauka, eta gorde dezakezu armairuan behar duzunerako. Ez da modaz pasatuko. Eduki dezakezu bistan ere, azal polipolitia daukalako, ume batek egina, eta azalari begiratuz ohartuko zara, oinarrian zerk merezi duen zaintzea. Zaintzea merezi du jendea, pertsonak, handiak, ertainak, txikiak, eskuak zabalik, elkar ikutzeko bidean, burua gidari, baina buruaren gaineko bihotza galdu gabe, kolore guztiak eta irribarre bat ahoan. Zure esku dago, alkandora zuri baten kostua dauka, baina balioa zeuk emango diozu. Eskerrik asko Jolanda, eta lehen aipatu du ja pixkatez, prozesua nola izan da, leheneko beti zuri tokatzen zaizu lan hori, eta zuke pixkate azaldu ze ahotsare eman nahi ditugu, eta pena inprentakoak normalian ez dira honea etortzen, oso lagunak ditugu, Orbi inprentakoak, Garazi Ugaldek zuzendu du liburua, ez? Osa lan handia do liburu baten atzean, eta normalian honea idazleak eta etortzen zeate, baina kasu honetan, liburua zein den ikusita, diseinuak pixu handia zuen, eta urte bete. Nik nahi dut kamaran estaldian egon, Bino, bai egia da, oain sarako ikusi atzoka urrian 10an eta 11an izango da.
eta guk bertan ezagutu genuen, iaz, elkarrez, Xabik aurkeztu zigun, uste dut, igual gu topatu ginen, eta ja hasi ginen, izketan, pixkat, inguruan. Izan daiteke, zuketzu nino asko gutxi hitz egiten, bilek barea izketan hastekoak, eta ez da horregatik luzatu urtebete, bino egia da prozesua izan dela, gutzat diseinatzaile bezala berezia, ze ez da liburu arrunt bat maketatzea. Eta prozesua izan da, zure lehen esan zuez, zirriborratu inberdela, zirriborratu, denbora hartu, garbira pasa, zure zirriborro ordenatu horiek jaso genituen, eta hori garbira pasa berren. Eta, baina lehenbizi ulertu inbertzien zirriborro horiek. Eta gu diseinatzaileak ez dira idazleak, ez dira irakurriak, gu diseinatu egiten dugu, eta hor bai kostatu zen pixkat hasieran, zure txosten guzti hori hartu, eta ze forma onondik eman forma hori, ez? Baina, bueno, uste dut zerbait oso dinamikoa gelditu dela, ordenik gabeko zerbait baina ordenatua, eta kolore askokin, azaleko aurren trazoi erabili dugu barruan bai pixkat jolasteko, eta ez da, emaitza erosten duenak esango du, baina gu behintzat pozioa da. Gero baina bidian jundia proposamen horietako batzuk, prozesuan zehar, tailerretan, ilobekin, ikasliekin, jungea, eskatzen horregatik barruan, daude aurrek beak sortutako testu batzu baitan, egia da izan dela oso dinamikoa prozesua. Bai, bat zeuden elementu batzuk guk berez, nik sortu nitzazkenak, baina ikusten genuen jostagarri jo geldituko zela, zure ilobek, gure ilobek, seme-alabek intako gauzekin, zehatzeko ez, betetzeko, eta uste dut, emaitza polita zen. Gero, tailerretatik, baina batez ere uso liburutegian ere idazketa tailerrak egin helburu honekin, ze diru laguntza bat eman zian uso bilburu udalak, hau da nahu idazteko, hau da nahu idazita zegoen, gero, dana itzuli berzan forma grafikora, eta haiek ere, hor agertzen dira gainera, eskerrak ematen dizkiet, haiekin egindako lana dago, eta lehen astu izatea eta hori esan nahiko nuke. Nik liburu honen bitartez, bai aldarrikatu nahi dut idazketa bera izan daitekela ekintza sozial bat. Eta kendu nahi diot idazketari eta sormenari momentu honetan daukan lehiakortasun hori. Bizitza bera da, berez lehiakorra egia da, bai. Bizitza bera aurrera egiteko eta zenbait gauzakin lehian zaudelako, baina ez dut nahi nik sormena eta idazketa lehiakortasun hortan, edo idazle izate hortan bakarrik hortara mugatu. Ni nahi dut, eta hemen hori agertzen da ere, ekintza sozial bihurtu nitik gurakoa, eta hori nitzat oso importantea da. Nia bakoitzak berea egiten duelako, baina gero tailerren bitartez partekatu egiten dugu eta horrek bihurtzen dugu nitik gurako bide hortan, berberaren oroimena berritu eta guztion artean memoriak etenik gabe berritzen jun, sekut kontatzen espadugu, hori da euskaratik eta euskal herritik aldarrikatu nahi duana. Guk egiten espadugu beste batzu egingo dute gure ordez. Eta niretzat hori oso importantea da, eta euskara eta euskal kultura niretzat giltzarria dira, eta hori ere aldarrikatu nahi nuke. Idatziz ere ondo pasatu daiteke. Eta gauza txikiek ere eta intimoek ere bere lekua daukate. Ondo dago leku handia betetzea kulturaren izenean, baina leku txikiek ere bere lekua daukate, barruz egiten dugun bidaia hori ere egiteko leku kutxuna txikia eta intimoa behar dugulako. Intimitatea ere izan daiteke soziala, liburuak horretarako bidea dira. Eta idaztea ere hori izatea nahiko nuke. Liburua bakarka hartu dezakegu, eta eskolan, auzoan, nidan lekuan. Horregatik dedikatoria, tribuaren zara. Tribu berian jarraituko dugu, segurazki, topo ingo dugu, han eta hemen. Eta eskerrik asko berriz, Peio, zurire bai, Jolanda, etortzeagatik, eta barko bi aurkezpenak, hauek izan dira. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei, liburua egiten laguntzagatik.